Aritz Batalde kiroldegia modu mailakatuan zabalduko da ekainaren 22tik aurrera. Ekainaren 22an, harrera zerbitzua eta ikastaroetako eskaintza aktibatuko dira. Harreran arreta jasotzeko, ohiko atetik sartu beharko gara, eskuineko atetik. Bertan, desinfekzio puntua egongo da eskuak garbitzeko eta maskararen erabilera derrigorrezkoa izango da. Lurrean zirkulazio norabideak eta segurtasun distantzia markatuta egongo dira. Arreta telematikoa, ekainaren 17tik aurrera eskainiko da. Astelehenetik ostiralera, 8etatik 5etara. 943-005122 telefonoan, edo kirola@zarautz.eus helbide elektronikoan. Aurrez aurreko arreta, ekainaren 22tik aurrera astelehenetik ostiralera, 8etatik 8etara. Aurrez hitzordua eskatu beharko da 943-005122 telefonora deituz. Puntualtasuna eskatzen da. Arreta jaso ondoren, zirkulazio seinaleak jarraitu eta eskuineko atetik aterako gara. Ikastaroak ere ekainaren 22an hasiko dira. Ikastaroak 2. solairuan eskainiko dira eta sarbidea zein irteera larrialdietako eskaileretatik egingo da. Aretoak egokitu egin dira segurtasun eta higiene neurriak uneoro errespetatzeko. Aldagelak erabilgarri egongo dira eta gehienezko aforoa 8 pertsonakoa izango da. Barruan, segurtasun distantzia bermatzeko seinaleak egongo dira. Takilak ere erabilgarri egongo dira, eta areto bakoitzak bere takilagunea izango du. Ikastaroetako araudia hauxe da. Maskara jantzita eramatea derrigorrezkoa da jarduera hasi arte. Sarrerako higiene puntua erabili. Norberak bere toalla eta ur botila ekarri beharko du. Bizikleta edo materiala desinfektatu beharko da erabili ostean. Uneoro segurtasun eta higiene neurriak errespetatu. Puntualtasuna eskatzen da. Fitness aretoa eta igerilekuak, dena ondo bidean, ekainaren 29an zabalduko dira. Informazioa aurrerago eskainiko da.